Ikasketa hauen berezitasun garrantzitsuena bere multidisziplinaria da. Multidisziplinaria esan nahi dugunean da alde batetik. Ingeniaritzako hainbat arlo lantzen dira, baina ingeniaritzako arlotetik aparte, medikuntzako hainbat ezagutza ere landu behar dira. Ikasketa berri hauek ingeniaritzako printzipio eta teknikak osasun mundura aplikatzean datza. Azken urteetan eman den aurrerapen teknologikoetan aurrerapen handienak osasun munduan eman dira eta aurrerapen guzti hori diseinatu, garatu eta kudeatzeko gaur egun ingeniariak behar dira. Azken finean osasun mundua bai Europatikan, bai estatu mailan eta batez ere Mondragon taldearen barruan estrategikotzat identifikatua izan da eta beraz estrategikotzat identifikatua izan den momentu horretatik aurrera Mondragon taldeko, bai unibertsitateko eta bestelako enpresen ikerketa, garapen eta hezkuntza bide horretatik doaz. Lehen esan bezala osasun munduan gero eta teknologia gehiago dago, beraz, teknologi guzti hori diseinatu, garatu eta kudeatuko dituzten ingeniariak behar dira eta hori izango da gehien bat ingeniari hauen lana. Ikasleek etorkizun batean egongo den behar bati zuzenki erantzungo diete, beste alde batetik ikasketa hauetan multidisziplinaretan lantzen da, lehen esan bezala, ingeniaritzako ezagutzak eta medikuntzako ezagutzak landuko dira, eta azkenik, eta arrazoirik garrantzitsuena, ikasketa hau egiten dituzten ikasleek etorkizun batean gizartearen onuran eragin zuzen bat izango dute. Zeren eta beraik egindako produktu eta zerbitzuek gizartean zuzenki erabilikak izango dira.